Kaixo, nire izena Igor Ipiña da eta Eguzki ikastolan ikasten ari naiz, DBH 4. mailan. Bueno, euskerako arloan Uhatsondarrak liburua irakurtzen aritu gara eta oraintxe egokitu zait bideo bat egitea edo booktuber bat egitea. Bueno, bideo honetan hitz egingo dizuet liburu hortaz, emango dizuet nire iritzia eta egingo dizuet, egingo dizuet laburpen txikitxo bat. Bueno, bideoa fundamentuz grabatzeko argia jarriko dugu. Bueno, liburu honen egilea Jane Austen da, eta ingelesetik euskerara itzulpena egin zuen emakumea Ana Isabel Morales. Liburu hauxe aurten argitaratu da 2015. Bueno, istorio hauxe Inglaterran gertatzen da 18. mendean, eta Emma Watson da istorio hontako protagonista. Bueno, Emma Watson 14 urte egiten ditu ja, bere osaba izekoren etxean bizitzen dabilela, eta oraingoz ekonomiaz oso ondo daude eta pobreziatik oso urrun. Baina gero bere osaba hiltzen denean eta bere izekoa alardun geratzen denean, pobreziara itzuli egiten dira herentziak direla eta. Orduan, orain dela 14 urteko etxe txirora bueltatu egin behar da bere izekorekin. Emma Watson, oso egoera txarrean bizi denez, bere aita gaixorik dagoelako eta berriro pobre izan dagoelako, berak uste du, bere irtenbide bakarra ezkontzea dela. Eta oraintxe horretara dedikatzen da. Pobreziatik ateratzeko modu bat aurkitzea. Bueno, niri liburu hauxe asko gustatu zait. Alde batetik, uste dudalako istorio hauxe, gure bizitzan edo gure gaur egunean gertatzen dela. Dirua dela eta jende asko ontzea eta haie gauzak. Eta hori, bastante ondo pasatu dudala liburu hauxe irakurtzen. Espero dut nire bideoa zuen gustukoa izatea. Eskerrik asko.